Ofiziala egin da Realaren hirugarren irteera, hirugarren salmenta, Ola Sagasti izan da kasu honetan, eta, bueno, salmenta pixka bat arraroa, ez, Markel? Bai, sorpresa harrapatu digu, egisa da, guk behintzat Olasagasti irteerako ate horretan jartzen genula, ez? Baina espero genuena, baino goizago bihurtu da egisa. Espero genuen hor dauz Sadik, Carlos Fernández, Odriozola, irteerako ate horretan, eta, nahiko goiz, pena bat egisa esan da, ze txeko jokalaria da, 10 urte, baino gehiago, egon da, Realeko elastika jantzten, eta, pena, baina nik uste beharrezkoa. Bai, horrelako irteera batek beti ematen du min pixka bat, ze azkenean aukera eman zaio lehenengo taldean, ondo egin du, esango genuke kontratua berritzea zelaian irabazi zuela Imanolekin, Bai, eta Imanolek konfiantza eman ziola, baina orain batzar bat izan zuen Noticias de Gipuzkoa azaldu zuen moduan, Erik Bretosekin, eta esan zuten edo pentsatu zuten irteera onena, justo irteera zela, ez? Salmenta bat. Orduan, hau komentatuta, esan behar da ere, beste eskaintza batzuk zituela, beste oferta batzuk, Rayo Vallecano zuen atzetik, Espanyol eta atzerriko ligatako beste klub batzuk ere, orduan, puntu horretatik ere salmenta ulertu behar da, gero, adin kontua ere garrantzitsua da, ze atzetik datozenak bera baino gazteagoak dira, eta bestalde zelai erdian dagoen overbookina gaur horren inguruan hitz egitera etorri gara. hori da, asko galdetuko dute ea zergati, kontratu hori luzatu zuan, aurten salmenta bihurtu baldin bada ez. Agian Imanolen planetan bazauan, baina Bretos eta Sergio Franciscoen planetan ez. Orduan, merezitxako renovazio izan zan bai alabai, baina realak ikusi dugu, priorizatu duala bi urteko fitxa hori gainetik kentzia, eta kasunetan Levantera jungo da. 3 urteko kontratua izango da printzipioz, eta ez da milioira iritsiko, milioi terdi izango da bonusen kontua dela eta, baina, Valentziatik esate dute oso zaila izango dela bonus horietara iristia. Bai, eta horrek bai sortu duela zurrumurru pixka bat, ez? Azkenean, realak salmenta honekin ez du bilatzen dirua, edo ez du Ez, bilatzen etekina, baina ezin duzu olako jokalari bat oparitu ere, ez? Lehenengo mailako talde batera. bai, Azkenean, garrantzitsua dela enuke esango, baina bere rola izan du, lehenengo mailako talde garrantzitsu baten, ez? Realean. bai. Orduan, milioi bat ateratzea, gutxi da, baina horrekin geratu behar gara, ze ez dago besterik. Eta nahi baduzu orain pasatu gaitezke pixka bat kontatzera zelai erdiko asunto edo testuingurua nola geratzen den. Ze, klaro, hemen irtera bat eman da, Ola Sagaztirena, baina beste 7-8 jokalari daude zelai erdi horretan, eta esango dugu, ez dakigu, irurekin jolastuko dugun zelai erdian, edo birekin. Orduan, hor kompetentzia bat egongo da. Bai, argi dagoena da, Olasa izan dela kasu hontan, baina patata bero hori beste edozeinen eskuetan gera, litekela ez. Kasu honetan Olasa izan da, baina nik uste Marin hor da hola, Zakarian ere zalantzan da hola, egisa da Marin lasterketa horretan pixka tarreru da hola, baina kasu honetan Zakariaren eta Olasa gaztiren artean, Gipuzkoarra atera dala. Mhm. Ointxe aipatu bezala, aurten sistema berria erabiliko duela Sergio Franciscok dirudi, kasunetan 4-2-3-1, eta guk gure aukerak aurkeztuko dizkizuegu alde batetik, eta lehenengua guk uste titularra izango dana, Gorrotxa eta etortzen bada, eta espero dugu etortzia Eki Fernandez, eta aurretik Bryce. Bai, claro, hemen aukera hipotetikoak Bai, jarri bai, ditugu alde batetik eta bestatetik aukera errealak, hau da, orain momentuan eman aldirenak, ez? Ostiraleko lagunartekoan hori da. eman alko zen aukera bat. Egia esan, espero dugu eki etortzea, ze horrek pixka bat logika gehiago emango zion irteera Bai. honi, baina alde batetik hori, hiruko zelai erdi baten, gorrotxa jartzen baduzu pivote moduan, eki sartu daiteke zelai erdiko bigarren altura horretan, Zortzi eta garen postu horretan hori da. hori da, sortziaren postuan, Merinok jokatzen zuen postua eta aurten Zuzicek jokatu duena, Mm. eta gero aurretik Bryce edo Zuzic sartu al dituzu, ez? Agian erasorako jokalaria proposagoak dira, eta hor, beraien rola hobeto bete dezakete. Nik uste dut,
aukera titularra edo garrantzitsua hori izango dela, eta gero beste bat kopako partidotarako, Hori da. ligako rotazio partidotarako, kontuan izan behar da hemen, aurten ez dagoela Europarik, orduan minutuak banatza zailagoa izango dela, baina hor beste aukera batzuk ere badaude. Bai, baude, Urko, Turrientes, ointxe aipatu dugun Marin, Zakarian, ikusiko dugu, bueno, rotazio horretan sartzeko aukera izango duten ala ez, espero dugu, adibidez, ointxe aipatu duzun kopa horretan, bueno, rondak pasatzia batez ere, minutu gehixo izateko ez, ze ligan, bueno, astebururo jokatzen badugu bakarrik eta astian zehar deskantzua baldin badakau, segurazki titularrak ikusiko ditugu beti, ez baldin badau lesiorik erditik. Ta gero, hori, Zakariaren kontua, bueno, virus bat du momentu honetan, ez dirudi ostiralerako egongo denik, orduan berriro ere, denboraldi honetan, betiko martxan eta Zakarian zalantza. Bai, agian Zakarian eta Mikel Goti egokitzea errazagoa da beste sistema batean, hau da, bi Bai. pivoterekin eta aurretik iruko linea batekin, ez? 4-2-3 bat jokatuta. Orduan, esango genuke, 4-3-3 batean gure aukera titularra Gorrotxa, Eki eta Brais edo Zuzic dela, eta gero Bai. aukera ordezkoa Urko, Turrientes eta Marin, eta gero 4-2-3 batekin ere nahiko aukera ditugu, ez? Hor jarri ditugu, lehenengoa Gorrotxa eta Urko, edo Gorrotxa eta Eki pivote horietan, eta aurretik Brais edo Zuzic iruko marra horretan. Bai, Goti ikusiko dugu aurten nola moldatzen da lehenengo taldera, seguno gogoratu behar dugu iaz primera refensola, bi mailetako aldia dau, osea, maila oso altua da. Gogoratu behar dugu adidez Marinen kasuan, oso ondo atera zala ez, aurreko denboraldian Sanserekin hasi zuan, eta pixkanaka lehenengo taldeko dinamikara sartu zan, eta gisa esan da oso ondo finkotu zan, protagonista izan zan batez ere ikusi genuen semifinal horretan, Madrilen. Orduan, ikusiko dugu Gotirekin berdina gertatzen dena ez. Egisa da, bi profilez berdinetako jokalariak direla, ez dira bat ere berdinak. Baina, bueno, espero dugu ondo jutia, eta beste galdera bat dakago gaurkuan. Ze, Zubimendi junda, eta ze gertatzen da xon? Laua libre geratu dela, ez? Orain arte, Ilarrak Isu handia du zenbaki horrek, realian. Noski, Ilarrak Zubimendire eman zion, uste dut 22-23 denboraldia amaitu zen egun horretan, anoetan eman ziola Zubimendiri, bueno, komunikatu zuten, jarraituko zuela Zubimendik eta hori guztia, eta orain Zubimendiren laua libre geratzen da. Gure ordezko naturala Gorrotxa da, ez? Bai, agian fitxaketa hori etortzen baldin bada, igual, hori, laua berantzat izan daiteke. Momentuz ez dakago fitxaketarik, itxaroten egon jarraitu beharko dugu, egitxa da zozer bat daola Igor Juliorekin, baina hori beste bideo baten azalduko dugu beto. Orduan, momentuz, dakaguna da irteera eta ostiralian partida, segurazki edo uniko unian ez dugu fitxaketarik eukiko partidarako, orduan honekin moldatu beharko gara. Bai, ikusiko dugu zein den Sergioren lehenengo hamaikakoa, agian ez du garrantzi gehiagirik lagun artekoetan normalean bi hamaikako egoten dira lehenengo zatian eta gero bigarren zatian beste bat, baina ikusiko dugu ze jokalarik duten pisua, zeintzuk ez, ze posizio okupatzen duten zelaian, ze sistemarekin jokatzen duen. Hau da, lehenengo partiak beti izaten dira interesgarriak aldaketak ikusteko eta proiektu baten era berri honetan are gehiago. Orduan adi egongo gara, eta edozein berri, edozein aktualizazio, hemen komentatuko dugu, ez? Hori da, hemen egongo gara etxite.